gurekin da Bizipozako kidea, Ainhoa Beobide Bizipoza ezagutzen dugu, baina zer da Bizipoza jaia? Bueno, Bizipoza jaia da elkarteak erdigunean jartzeko jai bat. Aurten Aiztondo Bailara 300etan lanketa desberdinak india bai udal, ikastetxe eta eragilekin, eta emaitzetako bat izango Bizipoza jaia. Eta aurtengoa izango da 5. edizioa okerrez palin badaude, zergatik da beharrezkoa Bizipozaren jai hau? Bueno, jai hau beharrezkoa esan deuna elkarteak erdigunen jartzeko, behaien lana, beraien proiektuk, horrei garrantzia emateko, ikustarazteko herri mailan hor daudela eta bera egiten duten lana oso beharrezkoa dela. Eta hori batez ere, herrin mai gainen jartzeko, elkarte hauek egunero lanen dabiltzala. Beraz, festa egingo dugu, baina ez da festa bakarrik. Ez. Atzetikan mezu asko daude, egun hortan festa eta laitasunetikan azalduko dianak, baina mezu asko daude atzetikan eta batez ere elkartek egunero iten duten lana erdigunen jartzea. Bizipoza elkarte askok osatzen dute, 30 piku elkartek, baina urtero elkarte desberdinak arduratzen dira antolaketaz, ezta? Bai, aurten antolaketa talde hortan 4 elkarte daude, Aspanogi, Naizen, Oporrak Bakean eta Etiopia Utopia. Eta behaieke behaien zeregina eukiko jai hontan. Eta jai hau etorri aurretik aurrelanketa bat egin duzue, ezta? Bai, Anoetan, Irurako ikastetxeetan, Aiztondo Bailarako ikastetxeetan, Porrotxere uste dugu aritu dela lanean, ezta? Bai, horri bilia bai. Ikastetxetan lanketak 3 bide desberdin izan ditu, alde batetik elkarten sensibilizazio saioak izan dituzte ikasle guztik, eta bestetik gida didaktikoak oain sortzen prozesu hortan gaude, gida didaktiko hieke eskuragarri eman zaizkie, behaien ikasleekin lantzeko, eta 3. bidea izan da Porrotxeta Bion saioak, jute ginala aurkeztea Bizipoza zer dan, eta aurrei jaia eta guztia aurkeztea. Eta asteburuan ospatuko da jaialdi hau, baina ze asmo daukazue proiektu honekin, gero aurrera egiteko, asmorik edo? Bueno, Bizipoza jaiak jarraitu dezan urtero, herri desberdinetan, eta oaintxe bertan gida didaktikoi urte amaierako edo espero da, eta bertan hezkuntza formala, ez formala eta voluntariotzako lanketa desberdinak egongoia, eskuragarri jarriko janak jendeak erabili ditzan. Bueno, eta Bizipoza jaia maiatzaren 30ean aurkeztu zenuten, oso okerrez baldin bagaude, asteburu hontan izango da, 17an eta 18an, baina 17tik hasita. Esango diguzu zer egongo den 17an, ekainaren 17an? Bueno, ekainaren 17an oinkarik 2 emanaldi eskainiko ditu, bat 12an eta bestea arratsaldeko 6:30. Eta ekainak 17an oinkariko emanaldik izango ditugu. Eta gero ekainak 18an, 10:00 hasita, arratsaldeko 7 arte, egitarau bat sortu deu, bertako eragilekin, egia esan behaiek prestutasuna handia azaldu dute, eta denon artean indako elkarlan horren emaitza da Bizipoza jaia izangoana ekainak 18an, eta bertan kale jirak, erraldoiak, kantu jira, jolasak, emanaldiak, denentzako egongoa zerbait, adin guztitako, eta 10:00 arratsaldeko 7 jarraian dena. Agurtu ezagun bertako kide bat, Ainhoa Barandiaran. Nola iritsi zitzaizuen parte hartzeko proposamena? Lehenengoz, 2020ako aurre ikusita geneukan katxiporretakin emanaldia itzia, Porrotxekin, Pirritxekin eta Marimototxekin. Baina pandemiak harrapatu gintun bete-betian eta ezin izan genuen aurrea eman. Hortaz, iaz berriz ere harremanetan jarri ginen Jose Marikin, eta halako emanaldi bat sortu genuen, oso gustagatu ginen baigu eta baita beraiek ere, eta emanaldian ondoren, uztailean edo Jose Marik deitu zigun, esanez politalitzakela, urrengo kurtsoa behi da, Bizipoza elkarteakin zerbait antolatzia, eta holaxe elkarlanian hasi ginen, eta holaxe sortu da emanaldi hau. Zer da holtza gainean ikusiko duguna? Holtza gainean ikusiko duguna da, alde batetik 250 aurri inguru, dantza eskolakoak, eta ingo dana da Bizipozako abestikin koreografiak sortu dira, espreski emanaldi hortako, eta hoxe da ikusiko dana. Egia da urtero, saiatzea gidoi bat edo sortzen, eta gidoi horri tiraka hausnarketarako bideak zabaltzen ikusliai di,
Eta orduan, aurten ia gidoioi beharrik ez du izan, elkarteak beak dialako ez, hausnarketarako bidea sort dezaketenak. Orduan, hoxe ikusiko dugu. Beraz, orain arte, ikusi dugu urtez urte nola Bizipozako elkarte bakoitzak bere abestia eta bere bideoklipa duen, orain koreografia ere bai? Hoi da, bai, gida didaktikoetan ere, tutoretzak eskainiko dira, koreografia horiek ikasi ahal izateko. Saiatu behintzat ingo geha, emaitzak emate ditu. Oso itxura ona dauka benetan, zer da zuek transmititu nahi izan duzuena, zen mezu transmititu nahi duzue larumatean? Bai, egia dantzak egokitu diala alde batetik adinai. Ze adinak, dantza eskolan 3 urtetatik hasi eta 50 urte bitarteko dantzarik ikusiko ditugu holtzan gainean. Eta horren koreografiak alde batetik adina egokitutakoak dira, eta bestetik elkarte bakoitzak biali nahi duen mezu hori edo musika aintzat hartuz indian koreografiak dira. Hortaz, holtzan jarri nahi dena da bai dantza, baina hortaz aparte ere aitortza moduko bat ere nahi zaie elkarte horiei, eta baita ere gizarteak ikus dezan ez, elkarte horiek iteuten lana, eta aldi berian, baten batek kolaborazioan batin nahiko balu, arpigik jartzeko bidea ere izango da. Dantzak zer eman dizaioke Bizipoza bezalako proiektu bati? Elkarrera gina izan daitekela esango nuke ez. Bizipoza bezalako proiektu bati erakusteko modu bat ere izan daiteke ez. Gizarteai lan bat badaola atzian, eta aldi berian, dantzak berak ere Bizipoza ere transmititzen du, ez? Pixkat elkarren arteko eragina dela esango nuke. Gurekin da Nerea Goikoetxea. Nerea, lehenik eta behin gogoratuko dugu Aspanogi elkartea zer den? Bai, Aspanogi da Gipuzkoako haur minbizidunen familien elkartea. 1988 urtean sortu zen, beraz aurten betetzen ditugu 25 urte. Eta 25 urteotan zuk elkarteak ze garapen izan duela esango zenuke? Bai, egia esan, alde batetik estruktura aldetik, izugarrizko garapena eman du. Garai hartan pentsatu, 1988an 8 familik osatu zutela. Beraz, oso hasierako era batean zeon, haien eskubideak eta eskatzea edo, zeon oso hasierako era oso batian. Gero, denbora pasahala, 25 urte ondoren, egia esan, eskakizunak eta bestera batekoak dira, 230 familitik gora gea. Beraz, gaur egun igual ez da momentu hartako bizibilizazio falta edo, eta orain gehiago eskaerak dira, instituzionaldetik, erakundekin harreman gehiago, bestera bateko behar batzuk dira. Eta kopuru aldetik ere, esaten dizu, struktura aldetik, behar izanak asko zondigoak dira momentu honetan bai. Eta ze zerbitzu eskaintzen ditu, Aspanogi elkarteak? Batez ere, zentratzen geha 3 arlotan. Lehenik eta behin diagnostikoa jasotzen denean, behar den arreta, lehenengo momentuko arreta psikologiko hori, gizarte langile bat badaukagu eta laguntza hori, lehenengo babes hori badaukagu. Gero, hoiekin batea, lantzen da aurrak berdin dauden, egoera berdinean dauden aurroien, aisialdia edo elkarrekin partekatze momentu horiek, elkarrekin egiten dira baitare. Eta gero, azkenik, kontzientziazioa, naturalizatzea, tabu izatea kentzea, estigmatizazio hori kentzea, ez? Haur minbiziaren inguruan egon daiteken estigmatizazio hori. Beraz, esango genuke batetik 4 teknikari daudela, zerbitzu horiek eskaintzen, eta gero zaudete familiak, ez da? Hori da. Denon artean osatzen duzue. Hori da. Dago administrari bat eta komunikazioaz arduratzen den Unai, eta Maria, administrarian, eta gero bulegotik kanpora esango dugu ospitalean, badaude gizarte langilea, eta psikologoa, Marijo eta Nekane. Jargaitezen Aspanogi edo Bizipozaren jaialdiari begira, asteburuko jaialdia handi horri begira, ez zuretzat zer esan nahi du festa honek? Festa handi bada, guain arte kontatzen nahi naizen horrekin lotuta, egotea elkarte bat. Aurren, kasu hontan, aurren, danak gehiengoak, elkarte gehiengoak, uste aurrekin lotuta daudelako, aurren eskubiden alde edo egiten dutelako. Hoiek elkartzea festa handi batean izugarria da, ez? Hori ikustea, nola badagoen gogoa eta interesa eta ilusio hori aurrekin zentratuta dauden elkarte horien eskubideak plazaratu nahi ditunako plaza egun batean, oso polita da, ez? Beraz, oso garrantzitsua. Eta zuek Aspanogi bezala ere bertan izango zarete? Bertan egongo gara, bai ala bai. Oso gustora bai. Zer gustatuko litzaizuke irakurtzea astelenean egunkarietan? Beira, geldituko bagina hausnarketa txiki batekin. Nik uste dut badago hor ikur zeltiar bat triskela edo dietzen zaiona, eta esaten duena eda lauburu bat bezala 3 bururekin. Eta pertsona bat bere osotasunean ondo beteta orekatuta eta harmoniotsu sentitzeko nola 3 adarrak euki behar ditu nasebeteta, eta bat da fisikoa,
eta bestea da intelektuala. Eta nik uste gizartean horiek nahiko barneratuta ditugula. Zaindu behar dugula gorputza eta zaindu behar dugula intelektua, eta horiek lantzen ditugu. Baina hirugarren adar hori, uste arima dela, eta bizipoza bezalako elkarteek, elkartasun horrek, eta voluntariotza sare horrek egiten du, nik uste arima hori oso ondo landu. Pixkat balioko balu, astelenean, Euskal Herritarrok pixkat hausnarketa hori egingo bagendu, eta titularretan olako zerbait baletor, zerbait gehiago ikasiko genuke.